pilpil saltza, tipula, tomatea, pinaziak, arbendola, urrak, pikillo piper gorriak, baratxuria, bakailaoa, patata egozia eta koloretako letxuak. Eta ogia. Hasiera emango diogu, bai. Gaurko platerai, lenda bizikoai. Hasiko geaz saltza, romesku saltza iten, eta hortako jarriko jau tomatiak, tipula, eta batzuxa ingut jau labien sartu. Hori da, gatza eta olio bizketekin. Azpizka gotako jau, eta oliba olio gotako. Hori da, romesku saltza itatu duzu, badakit oso ezaguna dela Katalunian. Bai. Hori da. Hori labien sartu. Labien sartu. Hori zangoa da pixka lagungarri bezala eta bueno, ikutu poli jemate jo, gustatzen nahi. Hori alde batetik an, saltza egiteko, ez da? Saltza egiteko. Dakio baitarek jarriko deu, tomate erdika bat, bai. Itxeko, ensaladan jartzeko. Ensaladan jartzeko, labien egin da, ez da? Labien egina baita. Hori da. Neire ingo jo, jarriko jo oregano pixkat. Oregano pixka bat. Oregano deu. Mm. Bai. Romesku saltza, esan dugu, oso ezaguna dela Katalunian, batipat beraiek erabiltzen dute kalzot, hori da, porrua eta baratxurien arteko zea nasketa dutena, eta hortzen... Porru eta tipula bezala, ez? Hori, bai, hori da, hori da, hori da. Porrua eta tipula, tipulina. Tipulina, hori da. Eta... Honeire, ingo dugu, labien sartu, eh? Mm. Hau ja, itxen martxan jartzeko. Ja. Labean sartu ditugu eta bitarte honetan zerekin jarraituko dugu? Vale, guain jarriko dugu alde batetikan konfitaten bakailaua. Hori da, hortzen. Epa, pixkat baxu, altugi, ez da? Altugi, altugi. Ego legula, no, ez ja baja, no? Ingo dugu kanpoan lagako dugu. Vale, hori da, nahiko temperatu da. Eta geho ja hartziko gaixua bioitzen, guain hori bero-bero dota. Vale, hori alde batetikan da beste aldetikan hartziko gehaz, zea preparatzen. Fritu lehorrak. Fritu lehorrak, geho, saltza romesku hori itxeko. Hori da. Bitartian. Hauek dorauko ikeu. Hemen, zeletikan, jarriko dugu pilpila. Pilpila. Bakailagoan pilpila. Hori da. Da, azalakin eta bere zurrakin da itxea, batxuxa eta olixua ez daka. Bai, aurreko egun batean egin dituen za pikilluak kokotxarekin, eta orduan pausoz pauso egindakoa. Bai, bai, bueno, aurra da kokotxak beak atatzeuan gelatinakin. Hau ez, hau bakailaguena da. Bakailaguena da. Hau bakailaguena da, eta beste gusto badaka, eh? Mhm, bai. Zarki, ba? Eta ingo deuna da pilpillai jarriko iuna da, piper gorri batzuk, lehen itxe itxeunak. Habe, kolaxen salteatu gorritu pixka bat, zera, oliotan da ez, olaxen, ez da? Bai, olaxen, olaxen. Olaxen. Olixo tanto bate botatak likezako, ez daka... Zune zume zela. Bai, botengo jo igual. Bote ezo tanto bat, bai. Bizka, bizitzeko. Hobeto doratzeko. Hori, bai. Horki hori saltak bada ma, eta... Hori da, beharki ba. A ber, agotako dugu. Bituko dugu horrei, pilpilari. Bai, hori da. Etxen egindako piper, tikillo piper gorriak, ez da? Hori da. Hori da. Hainbat, eran, gero, urtean zehar, ba... Bai, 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 edo zer gauzetako ibiltzea dugu, eh? O tabernako pintxo batian, o bokailuan, o edo zein plateretan. Hori da. Anto, aragixaki, como... Bai, danakin. Pilpilakin, piper onak, danien ibiltzei da zozak guztua. Hau bero gido, eh? Bero gidago? Bai. Bale. Listo, pixka jitxiet eta listo. Hori da. Puntu hartuko dugu, erki ba. Eta nola idean doratzen danak. Hale, honekin doratzeakuen da frutuzekuak eta hartzeguena da indarra hartzegue. Bai, potentziatu egiten dira. Potentziatu egiten dira eta bere guztua, guanik gane, ba, hori guan. Hori, bukaeran hobeto adierazteko moduan, ez da? Maskala hua bezala izatea frutuzekua eta enkambio doratzea zunien da, lehortze zunien pixkat, labian ebai, berdin, baitea potentzia, potentzia. Indartu. Indartu. Bueno, nik uste. Habe, kanpoa? Gehitxo pasau ezki hori errein gaudela. Hone botatzen jugu. Ah, zuzenian. Bai. Hori da. Horre botatzen jungo gara. Porque ya geho inberdeuna da, gana txikitu ingo dugu. Hori da, barazkiak fritu lehorrakin batean. Bai. Arkea. Ingo dugu.
Hauek lamina dugu hau eta hauek azkarri hori. Hori da. Hau, duzu, ja gelditu da, guain jarringo dugu, eta baju-bajuan. Baju-bajuan. Bila nahiko? A ber, hori da, ikusiko dugu. Momentuan ondo dut, eta lagingo dugu. Eta bekere gorritu. Bai, hori da. Bitartien bezaletik ingoetena da, patata egosia zuritu. Zuritu. Bai, zehatzeko. Gio, base moguan jartzeko. Plateran, gaxin, azpikaldian. Azpikaldian jarriko dugu, eta listo. Ordan, bakaio honek duen berezitasuna igual izango litzake romesku saltza, ez da? Nik uste dana. Dana, ez da? Bai. Pilpilare bada. Pilpilare ikaragarri. Bai, hori da. Ona gelitzea. Dana, toma, danak imatio bere, danak aportatzeu bere partia izango dugu, ez? Izango dugu, igual pilpila eskaldunon oinarri den saltza bat izango litzakela. Bai. Eta romesku, esan da bezala hasieran, katalana saltza. Bai. Hori da, bilak bat eginda paterian, ezta? Hori da. Hori da, txiste modu bat ezateko. Hori da. Era bat. Txiste modu nero un basko in katalan, Holako kontuak bai hori da. Bueno. Bueno, baina bizaltzak ala xendia, Bai, ala, bai, ala. Bai, bai, bai. Patata honei botatzei una da... Zea pixkat, gatz pixkat eta olio pixkat. Eta listo. Ez du ber, izer gehiu ez du ber. Hola, xenez, zera, tenoriakin apurtuta, ez da? Bai, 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 tenoriakin, bueno, esku egin apurtu dut, Bai, bai. Bai, eskenian, ez da gabe, ez da izerre. Ozi ditzen? Bueno, batzuk. Bai. Batzuk koloriekin da bestia kolorei gabe. Bai, gildik gane honga momentuetan da, baina nik igual neik usango, porque bestela, bai. Gehitxo pasatzen bagea, ikena da, bai. Amargo zua. Garratza, ez da? Garratza, garratza, hori da, hori da. Bale, hau papelak ino garritu. Bai, hemen papela. Listo. Hola, lagundu ezkero. Hola, lagundu ezkero, platera ez derri horrondo erte merrezta. Bai. Hori da, generuare honak arri du, eta dana lagungarri. Dani, no, du biltzea, lagundu ezkero. Bai. Bai da. Hau eke, pinu jeire, perdi. Pinatziak, otzon, pinatziak. Pinatziak, pinatziak. Hori da. Zerki ba, azte honetan. Ezke biltza, gaur azkenengo eguna. Azkenengo eguna, beti lasaixo bat, Bai, Bai, dudik gabe. Ostiraletan beti otea, lanien, ambiente diferentia otea. Ambiente diferentia. Dana parria hundixo gukutze gue. Bai. Guk ez, Guk ez eurro lan haite duta, claro. Hori da. Guretzako egun gorriz, hori. Zuek, azte guztien pasatzen duzue, sukalde zentralien izango genuke. Bai. Bai, prestatzen, ezkontza bat, bestia, asteburuko lanak, ez? Eta gero baita ere bertati berta, kartan komedoria jangela dizuelako bertati berta. Bai, hori taberna eta... Taberna eta dana horrekin zentralizatuta. Bai. Baina gero, larumata otokatzen den egunien ezkontza, zeak komedore bakoitzak, jangela bakoitzak, du bere sukaldia. Bai, hori da. Orduan, zeuek zakabanatzen dituzte sukaldariak. Hori da. Hori da, eta bakoitza badaki. Eta laguntzaen tortzaku jendi ere bai, eta hori bai. Txedeu. Baina, ezke garantzitu da, ezkenien ondo ateatzeko, da gauzak puntuen ateatzeko, ba, urre otia. Urre otia. Distantzia importantia ezin ez, berremetua. Eta gero, pentsatzen dut, ezkontza bakoitza duelako bere, zera, pertsonalizatu iten dezuelako, bai, menu aldetikan, eta dana. Bai. Hori da. Ezkontza bat, mundu bat. Hori da. Pareja bezala xean, ez da? Hori, ala izango apetaz. Ala izango, bai. Ni bakarra ginebiltzen naiz baino. Bueno, ba. Bueno, haure, ogixare, ja tostatzen. Hemen bertan, ez da bere... Bai. Olixo pixka geixo botako deu, horrea. Bai. Zuabian, Askotan, fijatzen mani mazazte, zartagi berdinera biltzen eta zerratik gamba, bertan daudelako zukuak, ez? Tazken finen da, era bat, platera bat egiteko orduan ondo etortzen dalako. Bai, dudek. Garbile bani bada baino zukua, hortxen, hori ona. Bai. Zekina balimago, garbitzi gabe. Hori da, eta batzutan papela pasatzeko ere gaur egune, ondo. Honekin nik uste. Hori da. Arki. Zemalan, nahiko, hola xean. Zer da, pixka korputza mateko saltza behai? Bai, hori da. Hori da. Txungorritu, indarra hemen bai, emango diotela pixka eta indarga jo, zuai. Ez, asko ikan gabe. Ez, asko ikan ez, Honek inberduna da, inberda pixka prejitxu bezala, baina bestu gabe, Bestu gabe. Bestu gabe, bestiak. Tio, zea honik handi du. Bale, ba, ezan da bezala xean. Habe, kolori ematen. Zegituko dugu. Bueno, hau ja listo dakau. Hori da. Eta hemen,
Ja, nastu dugu, da, listo. Hori da. Eta orain, termomisa martxan, ez da? Termomisa martxan jarriko dugu, porque la batikan atea iteu lehenu... Barazkiak, tomatia, baratxuria eta tipula, labien inda, eta gero, azal duen bezala, urrak, pinaziak, tarbendola. Bai, eta hobisa. Hobila. Eta ja honekin, guain txikitzu eta listo. Eta, hori da, kontuz. Tapa bat txiki bat jarriko jauzo zer. Piperrak ekarrizkatzu. Baitxale. Oi. Bota. Bota. Eskatian nahi godeu eta... Gopraoko deu eta... Baina, bale. Baina, a ber, nik usteet... Esto, kolore pixi eman dio piperrak, eh? Piperrak... Hau baita ere berez da, zeakin, piper morroi haundixekin, erretalabian, baina, bueno, guk nola itxeku hauek dauzkaun geuriak, kikiluak, eta nola inarra dian, ba, bueno, bai bilitetxe. Bai, kolori horretxik ematen diola. Claro, eta kolori eta dana, bueno, morroiak eharra ja, piperrak, baina. Bai, gauza harrak, bai. Bueno, hau lako deu, gehotxuako. Ateako deu baita ere bakailaua. Bailaua. Laminatzeko, patata mikrondazien berau txiki bat emango dugu. Tomatiare ja inda hongoa, atengo dugu. Bai, tomati inda dago, atengo dugu. Atea. Bai. Hori da. Listo. Hori da, hori zen bizketa peldu. Bale. Itxura honekoa. Eta guain. Listo, guain, bakailaua inda hongo da, ez da? Bai, bakailaua ateako dugu eta ingo duguna da laminago. Hori da. Orduan, ateako izkouna dira... Bai, oso zoikan laminak, ez da? Laminatuta. Bai, lamina hundisak ateako izkou. Zakore, bakaileguak. Piskak, alia deone, por orduan. Hori da. Zabala, ez da? Bai, azala ez dugu jartzen, eh? Ez dugu jartzen. Ez. Listo, patata, listo. Bueno. Vale. Hau, listo. Hore, nozago guztiak platereratu. Bai. Bai. Nozeuna da. Moldetxoa. Jarreko deu, horrena patata pixka. Ikaldian patata egozia. Patata egozi pixka jarreko deu. Gaina, geolitxo pixkatekin gozatuta. Olitxu eta gat pixkatekin gozatuta, bai. Patatare gozua da, baino... Baina laundu inbertza jo, batzutan. Bai, bai, hori gabe. Hori gabe. Horrekin geruza desberdinak egin duzu, ez da? Nola? Geruza desberdinak, kapa diferentia. Ah, bai, bai. Hori da. Bale, gio jarriko jau. Tomatia jarriko jau, osoika, baina ja, bihunduta dagoena. Gainen jarriko jau. Laminak bakailauenak. Beste bat. Pilpilare beruko deu pixkat mikrondazian. Ruiz, no? Ni meni betok izan. Nola funtzionatzen guen da? Listo, martxan. Romeskukin ino deu nada. Zer bat? Marra bat. Ah, listo. Upsa da nostu guen. Hori da. Hame jarriko deu, jalineuko deu. Hori da, espino lioarekin gozatu, ez da? Bai. Nahi zanezko dakazu espina arrunta, hori da? Hau zagarrena, ez? Zagarrena, bai. Eta beste desberdina, modenako espina. Azko gabe, pixkatekin, nahikoa.
Tximiskat. Listo. Hau listo, eh? Vale, oso ondo. A ver, guain hau ya montauta da kau. Pipin salza, piper gorriakin. Bai. Jarko deu. Txugate peldu. Txuga pixkat. Ja. Listo. Tau adibidez, lehenengo zarrera bezala eta... Hau zarrera bezala. Zarrera bezala. Bai. Txio guau. Hau zatze jo, pikillo pixkat. O, pilpil pixkat, pikillo batzukin. Hori da. Bere ikutu bat emate jola. Bai, kolori eta zaporea nola ez. Dana, ha? Dana, claro. Hori da. Dotorio platera, eh? Hala, xe, ba. Dotorio gargez, eh? Momentuz dotoria eta azken ikutuak izan da, ea nolakoa dagoen. Eh?